Ni Eider Zagarra naiz. Eta nik ere medikua naiz. Eta gaur Zagarraren bidaia aurkeztuko dizuegu. Ahoan, Zagarra multzikatzen da. Eta listuarekin nahazten da. Elikadura bola sortzen da. Elikadura bola faringetik pasatzen da. Gero ezagorritik. Eta urdailera heltzen da. Urdaileko zuku grafikoek bola desegiten dute. Gibela bestelako likido batzuk izotzen ditu. Orea gehiago desegiteko. Eta orain, aire jarraituko dugu. Gero estenean gehiago desegiten da. Mineralak, vitaminak eta abar zurgatzen dute gero odolera joateko. Gero ez behar dugun gauzak esteloditik pasatzen da eta gorotz forma hartzen du gerozkitik kanporatzeko. Eta hau izan da gure bideoa. Espero dugu bideo hauetaz asko ikasteaz, musu handi bat, eta agur! Kaixo, ni Fran naiz! Eta nik Ian naiz. Eta gaur aurkeztuko dugu Zagarraren bidaia prozesua. Aho, janari multikatzen da eta listuarekin nahazten da. Elikadura boloa sortzen da. Elikadura boloa faringetik pasatzen da. Elikadura boloa ezagorritik pasatzen da urdailera heldu arte. Elikadura boloa urdailera heltzen da. Urdaileko zuku gastrikoek boloa desegiten dute. Gibelak bestelako likido batzuk isurtzen ditu orea gehiago desegiteko. Orea estemearrera igarotzen da. Estemearrak mantenugaiak zurgatzen ditu. Estemearrean bertan mantenugaiak odolera igarotzen dira gorputz osotik zabalduak izateko. Zurgatuz diren hondakinak estelodira igarotzen dira. Estelodian hondakinak gorotz itxura hartzen dute eta uzkitik kanporatzen dira. Eta orain azalduko dizuegu hobeto ulertzeko. Bueno, lehenengoa listu guruina da. Gero Hori hau dagoena. Gero epiglotisa. Grisa dagoena. Gero este gorria pasatzen da. Gero urdailera heltzen da. Hori. Eta Gero gibela, marroia, area, behazu maskuria. berde hori txikitsua, Gero estelodia, estemearra, area eta uskia. Eta hau izan da gure aurkezpena. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Kaixo, nire izena Karla da. Eta nire izena Carlota da. Eta gaur aurkeztuko dizuegu Zagarraren bidaia. Lehenengo zagarra hartzen dugu eta multzikatzen dugu. Eta listuarekin nahazten da. Elikadura boloa sortzen da. Elikadura boloa faringetik pasatzen da. Elikadura boloa ezagorritik pasatzen da. Elikadura boloa urdailean desegiten da. Gibelan likidoak botatzen ditu. Estemearrean mantenugaiak zurgatzen ditu eta odolera doaz. Estelodian hondakinak pilatzen ditu. Noski baietz, sobran dagoena. Uzkitik gorotza botatzen dugu. Espero dugu bideoa zuen gustokoa izatea. Kaixo, eneko eta elkar gara eta gaur aurkeztuko dugu Zagarraren bidaia. Lehenengo zahotik sartzen da, bertan multikatzen hasten da, faringetik pasatzen da eta estegorritik heltzen da. Urdailara heltzen da eta garratz egiten da. Gibela eta akrea elikagaiak ematen dute. Estemearretatik igarotzen da, eta ere bai mantenugaiak odolera igarotzen dira. Ez diren hondakinak ezelodira igarotzen da. Ezelodia hondakinak gorotz itxura hartzen eta uzkitik kanporatzen dira. Hau da gure Zagarraren bidaia. Agur eta jan jogur!